Bai, badakigu. Guretzako ere ez da bat eroso. Bo, dakigu nola ejan. Badakigu zuek ere larri zabiltzatela. Prekarietatea eta soldatan miserableak zuen eguneroko bia direla. Askotan pentsatzen duzuela bi aldiz kutxazanetik diru ateratzera joan baino lehen. Ez dakigu nola esan baino... Zera, badakizu helendik ere, bazkideak behar dituela topatu. Topatuk? Zu behar zaitu! Eta zure arreba, zure laguna... Zure gazte asamblada, zure garaziko gaztetxea... Kuadriako jendea, jamona nahi badu... Denak! Ez dakigu nola esan. Ez egu gustatzen eskatzen aritzea, baina... Baina gazte mugimenduek, hautsa emateko asmotan lan egiten dut topatuk. Badakizu helendik ere. Eta gazte komunikatzailez osatutako sare erraldoiari esker aurrera egiten dugun arren. Eta ziur, bertan ere zuk laguntzen diguzula. Ba bidean, taskuak ditugu. Ez dakigu nola esan. Baina hilabetean bizpailu kafe edo garagardoren presioan egin zaitezke bazkide. Edo urteko alokairuaren uneko batan, parrandako asturuatak gastatzen duzula. Ganga bat da, rebaja dira. Osa, da pasada bat. Ez dakik unua ezan. Oso erresa da. Bazkidetza.topatu.eus atarian sartu. Izena eman. Eta tatxan! Eta tatxan! Tatxan! Bazkidea zera! Kamiseta ederrago emango dizugu opari gainera. Eta deskontua gure materialetan. Eta Euskal Herriko jaialdirik onenetarako sarrerak. Eta... Eman izena, egin bazkide, jaztakigula nola esan, esan dizugu, ja, egin. Eta ez ahantz, kolektiboak ere bazkide egiten alziztela. Gaztetxeak... Gazte asapadak. Kuadriakoak. Aixaldi elkarteak, kultur elkarteak. DBH lauko ikasle hoien guatxapaldea. Laguntaldean basoa euskara zen nahi duzuenak. Bueno, ez gara gehiagik luzatuko. Ez dakik gula nola esan. Egin zaitez bazkide. Egin zite bazkide. Egin zaitezte bazkide. Egin zite bazkide. Egin zaitez bazkide. Egin zaitez bazkide.